Egunon guztioi. Mila esker gaur hemen onak ditatu zareten guztioi. Karrat, familiarrat, lagun, kargu politiko, autoritate egin. Andoaingo alkatea izendatu izanak izugarrizko sentsazioak dakarski. Haien artean andoaindar guztiak irudikatzea dakarren harrotasuna, ardura eta orea azpimarratu nahiko nituzke. Hain bereziaren momentu honetan, zuen aurrean ondorengo konpromisoa hartu nahi dut. Andoain onerako buru belarri lan egingo dudala. Ilusioz, adorez eta alegin osoz. Guztien alkatea izan nahi dut, eta horretarako gaur hasten dugun bide honetan, zuek nire ondoan egotea eta laguntzea nahi dut. Zuen alboan aurkituko nauzue, zuen gandik urbi, zuen iritziak eta entzunez eta erantzunez. Gure udara, udal irekia izan darila nahi dut, herritarren partaidetza bere politikan ardatz zentrala izanez. Pertsonen gandik urbi egongo dana, beraien arazoekin sentibera izango dana, eta batez ere, herritarren beharrei erantzungo duena inor bazterrean utzi gabe. Eta garrantzitsuena, daukagun lan aurrera ateratzeko ez nago bakarrik. Talde anitza osatu dugu. Gure ezberdintasunak alde batera utzita elkarrizketarako prest dagoen gobernua lideratuko dugu. Elkarlanean oinarrituko dana, konprometituta dagoena eta Andoaingo interes orokorra defendatuko duena. Gure lehentasunak argi daude. Andoain, andoaindarrok eta datorkigun etorkizunak. Martxan jar daitezke eta elkarrekin lan egin dezagun.